Duela milaka urte, gure kulturan, neguko solstizioaren biharamunari egu berria esaten genion. Egun edo argi berria. Argi egunen hasiera. Uzta berria, energia berria, lan berria, bide berriak. Gero, egu berri erabiltzen hasi ginen gabonak identifikatzeko. Eta onitza gehitu genion. Beraz, gabonak zoriontzen ditugun bakoitzean, iluntasuna atzean uzten dugula ospatzen ari gara. Eta egun hauetan gogoratzen dugu, duela milaka urtetik ona, ez dugula amaitzen dena ospatzen, astera doana ospatzen dugu.